Txanpan sartuko gea. Identification and authentication kategoria honetan sartzen dituzte erabiltzaileen identitatea kudeatzeko daukaniaz edozer gauza, ez? Orduan, sesioa ere bai hemen sartuko ditzatuzue, zerbitzaileen izaten duten aplikazioentzako eta horrelako gauza guztiak. Orduan, holako arazoak notzen baten dira, aplikazioak uzten denean, password aulak erabiltzen uzten denean, passwordak garbian gozatzen direnean, algoritmo kriptografiko aulak erabilita, hau da justo beste esan dugun beste kategoria horrekin, kategoria asko artean daude lagun muga oso fina da. Eta gero ere bai, niretzako oso garrantzitsua, o kategoria honetan niretzako garrantzitsuena, gaur egun, erabiltzen ditugun aplikazio motangatikan, zerbitzuen arteko ematen den komunikazio motarengatik ere bai, tokenak, apikiak eta horrelakoak pila bat erabiltzen dira, ez? Orduan, horren inguruan arazo desente ateratzen ari dira. Bueno, honi buruz, oso famatuak egin da JWT motako tokenak, oso famatuak egin dira. Ezagutzen dituzue? Bai, ez da? Ezagunak ipozizkizue. Orduan, laburpen txiki bat, JWT motako token hauek, azkenean dira JSON fetxategia dira, baina norbait konpaktatuta, eta erabiltzen da, normalean, erabiltzen dira erabiltzaile bati buruzko edo aplikazio bati buruzko informazioa partekatzeko. Bi autentikazio eta autorizazio mekanismo. JWT daukaten ezaugarrietako bada, sinatuta daudela, digitalki sinatuta daudela, gero jasotzaileak verifikazio bat egin ahal izateko. Sinadura mota ezberdina daude, batzu dira secret bat erabilita, partekatutako secret bat erabilita, beste batzuk zabe asimetrikoak erabiltzen dituzten. JWT bat hiru zatitan banatuta dago, eta zati bakoitza baseikoita dagoen kodifikatuta dago. Alde batetik burukoa dakagu, burukoan eskatzen dena da, ze sinadura mota erabiliko den. Orduan, esan bezala, hau kodifikatuta dago, baina kodifikatzen badago ikusiko genuke, goiko txurro horrek esaten diguna da, JWT motako fitxategi badala, eta erabiliko den sinadura egiteko erabiltzen den algoritmoa RS456 dela. Gero, bigarren zatiari payload deitzen zaio. Payload-an, azkenean dijoa informazioa. Normalian da, erabiltzaile baten informazioa. Eta dekodifikatzen badegu, ikusten ditugu propietate batzuk, ez? IAT, data, status olako gauzak, horietako askok estandarizatuta daude. Beste batzuk ez, baina hortarako beti ondo goten da estandarrak irakurtzea. Gero, JWT nirea ikusi duten JWT pila bat, pixkat definituta daudelako, ez? JSON bat, edozer gauza jarri dezaket, nahi eten propietateak asmatzen ditut eta osatzen ditut, ez? Baina, pixkat, txukuntasuna mantentzeagatik eta gero liburutegien arteko konpatibilitateak eta mantentzeagatik konbeni izaten da honea jutea eta behiratzea, ez? Abeste
ze claim, bueno, propietary claim deitzen zaie, ze claim dauden ja dagoeneko normalizatuta, eta lehen neurrian hauek erabiltzea, ez? Bueno, hemen pila bat daude, bueno, hau errebisatzea ondo gota. Eta gero azkenik, federa eta payload batuta, sortzen da sinadura, eta hortarako egiten da, batzen dira beste bi headerra eta perioda, basio eta lauen kodifikatzen dira, headerran jarretako algoritmoa erabiltzen da, eta horrekin sinadura da sortzen da. Vale. Orduan, esaten nuen bezala, gaur egun JWTak pila bat erabiltzen dira autentikazio eta autorizaziorako. Adibidez, OAuth protokoloa ezagutzen badezute, zure ezaguna bentsat egingo zaizue, JWT eta JWTA desente erabiltzen dituzte, eta horregatik ere bai, nahiko famatuak egin dira. Gero, JWT bat bilatzeko garaian, erabiltzen da HTTP header bat, hau da, zuk JWT normalen ez da eskalaren gorputzean bidaltzen, baizik eta header batean bidaltzen da, authorization headeran eta jartzen zaio prefijo bat horretikan bider prefijoa. Header authorization eta balioan dijoa bider, utxune bat, eta JWT-aren txurro guztia. Orduan, zerbitzariak JWT bat jasotzen duenean, zer egiten du? Azkenean, egin behar duena da JWT hori baliozkoa dela validatu, ezta? Orduan, egiten duena da normalean izaten da. Sinadura kalkulatu, eta ikusi ateratzen den sinadura algoritmo horrekin jasotakoaren berdina dela. Orduan, horrekin badakizu, bidalin zuten JWTA, zutela aldatu. Ere bai baliatu behar du, sinadura hori egiteko erabilan gakoa, zuk espero duzu aplikaziokoa, entitatearena edo dala. Eta gero ere bai, JWT normalean okitzute espirazio bat, orduan baliatu behar da, espirazio hori ez dela pasan. Orduan, UShopek JWTak erabiltzen ditu. Orduan, utziko dizuet pixka batzuei bilatzen, arkitzen ez duten JWT hori noiz sortzen den, nola publikatzen den, nola bilatzen den, nervo espainiatikan nabigatu pixka bat, eta ia ikusten ez duten aurkitzen duzuen JWT-aren balioa. Eta horren inguruko pare bat gauza egingo ditugu. Zen barra dagoen, beraiek erronketan, UShopen erronketan, JWT-en inguruko gauzak vulnerable komponentzen sartu dituzela, niretzako gehiago zer ikusi gehiago daukate bauen gauden kategoriarekin, identification and authentication failures, baina, bueno, irizpidez berria azkagu oguazpek eta nik. Non esan duzu zen? Bietan, zentzuak ezakete bietan, ez, baina, bueno. Oraingoz bilatu. Arkitzen badezute, saiatu daitezkete lehenengo erronka hori egiten. Sinatu gabeko JWT honen erronka. Gero ni jugar ez balzuz por suerte.
Login bat egiten badezue, hemen erantzunean, ikus dezue erantzuna JSON badala, eta JSON horren parte, tokena login, hemen post bat egiten da, post hortan joaz nire emaila eta pasaitza, eta gero erantzunean, JSON bat itzultzen digute, eta hemen ator nire emaila eta baina ere bai tokena. Eta tokena fijatzen bagea, puntuz banatutako 3 bloke daude. Bete bat danaren itxura guztia dauka. Eta gero, oso rekurtso ona, jwt.io. Egunetan zure pegatzen bada zure jwt, erduan ze informazio dauka emango duzu. Denak, foto detea denak aurkituko zenuten, ezta? Erronkan esaten digutena da, sortu behar dugula JWT token bat sortzen, erabiltzailearen izenean,
eta horrekin eskaera bat, pentsatzen zerbitzaria eskaera bat edo egin beharko dugula. Eskaera egiteko nola? Zerbitzarira eskaerak egiteko nola egiten diran ikusteko, zimarko dugu pantailaren batera, nun tokenak erabiltzen dian, hasiko da berba Loginean edo? logina token gabe da, eta logina tokena lortzeko da, Your basket, adibidez, your Zertzen adibidez, authorization headera bidatzen da. Eta jartzen dugu nik lortu dute loginan lortu dako txurra. Orduan, igual hau erabili dezakegu sortu behar dugu JVM hori txertatzeko eta probatzeko. Ja, funtzionatu du. Bai, search. Bueno, ezin ez daiteke, networken filtratzen badugu XXHR eskaera bakarrikan erakusteko, horra gertzen zein eskaeratan, txaberra bidaliko da, orduan horietako zen erabiltzakegu. Salto, konpondu egin gabela. Ez da gure esamen. Igual zerbait gehiago esplikatzen. Mail eremua bakarrik aldatu behar da, ez? Tragatzeko igual beste zer egin behar da. Esentzialian, zan. Sortu behar dugu JWT bat, sinatu gabe dagoena, eta email hau erabiltzen duena. JWT bat egiten hasiko naiz. Lehena neukan, hiru parte dauzka. Morean dago zatia. Esan diate, emaila beste batera bila behar dut.
Zaldako. Hau, beharren esku Pasaitu. beraiz. Para ver más tarde. Ni basiro eta lau aplikatu behar dira. Claro, es que es de aquí. Estás tranquilo. Se marten bé. Peiloa da bakarrik hobetu dezua. Peilo da bakarrik jarri dut. Osea, bloke bakoitza separatuki independenteki kodifikatzen dira. Generra, kodifikatuta, punto, peilota kodifikatuta, punto, sinadura. Pentsatzen denak orain iritsiko zineten, ezta? Ez. Ese puntutan zaudete? JWTA lortu duzuen? JWTA hartu duzuen? Vale. Eta jarri duzut hemen jwt.ion. Horrela ikusten duzue barruan, ikusi ezakezute barruan zer daukan. Orduan, orain, nik hartu dut peiloza, erronkan esaten digute, jarri garretela, egin garretela eskana bat, erabiltzaile honen izenean. Orduan, payload hartu dut, fitxategi batera kopiatu dut, eta emaila nirea kendu dut eta esaten digutena jarri etenen. Eta gero, nola hau base 90 dagoen, behar du? Hau... Hiru bloke daude, header hau da, payload hau da, eta gero sinadura dago. Orduan, nik aldatu behar den gauzatako bat payloada da, ze beste email bat erabili behar dut. Orduan, hemen beste email bat jarri dut. Eta payload da bakarrik, modu independentean hau base eta laura kodifikatu behar dut. Gero sortu barreten JWTA izan behar du headerra, sinaduraren algoritmoaren informazioarekin, payload da eta gero sinadura. Orduan, behin payload da sortuta daukatenean, base 74 kodifikatu dut. Online topatu dute gune batean. Hemen gaudela, beno bete dut da. Bai, zenbait patan botatzen duzue token hantan? Ez daukarren garekin zer ikusirik, ez? Baina, bain, Name izan beharko luke, ez? Name izan beharko luke? Bueno, bai. Igual username etortzea emaila orden, eta igual zentzu irakurriko duke, baina otaz aparte... Pero espiratzen inez. Bai, tokena badirudi ez da lainez espiratzen. Tokenetan, praktika hona tokenetan, beti izan badut espirazio bat, ze horrela nunbait engatzen bada, ezin dute erabili zure izenean betirako, eta gomendatzen da normalean espirazio hori nahiko motza izatea. Alik eta
alik eta motzen. Horregatik gauz protokoloa ezagutzen baduzue, badago gero beste reference flujo bat, tokenak berritualizatzeko, eta bar. Eta normalen ematen zuten tokena oso motzekoa izaten da. Ordu bat baino gehiago normalean ez. Eta bueno, bain ikusi etela digarria egin zen. Hori niretzako ere akats bat. Baina, zuki, pasi eta Laura, horrez zu balio bertan aldatzea eta berriro beste galdeko hartzea? Hor, JVT.io horretan, horra, zuk editatzen baduzu bertan, beste aldeko aldatu. Bai. Batzutan, JVT.io, batzutan aldaketak egiten dituzunean gero ezkerrekoa galduten da. Baina hori kasunta mantendu betela dirudi, ez zimenez da laketak. Ulertu dugu. Baina batzutan txurin jartzen da, aldatzen diozu, igual dependeta zer aldatzen duzuen bai, Baina horre balioko luke. aldatu badizu, bai. Baina aldatu dizu, edo aurrekoa mantendu dizu. Aldatu. Ondo kodifikatuta badago, printzipioz balia bat. Gau saiatu beha hori entxupatzen eta ez du tragatu. Tragatu bai, baina ez du... Ez du ontzate, bai. Baina errore eman dizu, Ez. Baina ez digu erronka eginda bezala markatu. igual ez dizu aldatu, igual mantendu dizu aurrekoa. Aldatu da pelota. Ni hau berabili etenian normalean aldaketa. Aldatzen ari nahi idazten ari nahi zen dunelo, beste da nire aldatuta. Ni normalean, hau aldaketa egiten hemen, ezkerreko txan izten ditu horregatik. Letra bat aldatzen dugu momentu, almazen ari da konstantemente. Agian nabigatzaile izango da. Igual, bai. Ez nabigatzaile da kasu? Firefox eguntun, Ja, kurioso. Una, mira. Firefoxen ere berdina, JVT.io hackeatu hori ingo basio eta la onda kodizakazue. Perfecto, funtzionez, a ver gero ondo dagoen. Nahi gero zintutela kopiatu da, bueno. Zera guztetenako markatzeko basio eta la dela eta JVT-an ez dira jartzen. Vale, orduan honen basio eta laua daukat, nire emaila jarri dut. Nuke, goiko partea beharko nuke. Hemen erronkan, esaten digute essentially assigned JOT. Inglesak JVT-rik JOT. Da, funtsean, sinatu gabeko JVT bat. Sinatu gabeko JVT bat baldin bada, algoritmoa zein izango litzateke.
bilatu, a ver, nola esan dezakegu egun fototablete bati, ez egula sinatuko. Zermeo kitzen dezuten. No. Hori. JWT-en baliazioa nola funtzionatzen da. Azkenean, zerbitzariko parteak logika jarraitu egin beharko luke. Ze sinadura mota erabiltzen da irakurri, GDR-ko partetikan, sinadura aplikatu, jasotako GDR eta payloadari, eta konparatu behar sortutako sinadura eta jasotakoa ia bernia dian. Bestela igual gerta daiteke norbait sortutako JWT badala. Vale, baina guk bilatzen diogun JWT-an hor agertzen da ze algoritmo erabiltzen egian sinatzeko, ez? Vale, eta zer gertatzen da, esaten badiogu ez daukala sinadurarik, badago modu bat sinadurarik ez daukala esateko, hau da, daiportan, esaten badiogu non, berak esan duen bezala, funtzioan esaten egana da, JWT horrek ez daukala sinadurarik. Orduan, zerbitzariak zer egin dezake? Honek, JWT honek ez daka sinadurarik, orduan ez ez balidatu behar. Orduan, agian aurrea egiten usain gaitu. Hiru zatitik ez dituko verifikatuko? Bate betiak hiru zati. Nahika sinadura gabeko bat dela esan, aurretik ez dakizu. Bueno, ez du zertan hiru zati eduki behar. Derrigorra. Sinadurarik ez badauka. Niri funtziona, probatu nahi nuen, baina funtzionatu ditu. Vale. Zer egin dut? Bueno, ikusi duguna, ez? Algoritmo aldatu diot, eta esan diot sinadurarik ez daukala. Eta... Bai. Vale. Hasieratik hasiko naiz. Lehenengo gauza JWT-a lortu dut, ezta? Ordenaino denak bai? Vale. Edo bai login eskaeran erantzunean atorrelako, edo bestela gero zerbitzura egiten diren dei guztietan bidaltzen delako. Hartu dut JWT-a. Eta jo naiz JWT iontara, eta pegatu egin dut. Orduan hemen dauzkat, 3 blokeak independenteak. Zein dut, erronkak esaten digu, erabili barretela pertsona honen izenean dei bat egin barrietela zerbitzuari. Orduan, zein dut, honean jut naiz, lehenengo gauza, hau kopiatu egin dut.
payloada kopiatu egin dut, ze hemen aldaketak egiten ditudanean, ezkerrekoa txuria geratzen zait. Berari ez, baina niri bai. Orduan, nola niri txuria geratzen zaiten, kopiatu egin barret, eta gero hemen fitxategi bat sortu dut, edo zein, TXT bat, eta hemen pegatu egin. Eta jarri diot, eskatzen diguten email dago. Hau da, erronkan esaten duten. Orduan, gero, honea naiz. Eta payload hau, zati hau bakarrikan, kopiatu egin dut. Zeratik zati hau bakarrik? Ze lehen esan dugu JWT bat, JWT-aren parte ezberdinak daudela base 64 kodifikatuta, baina modu independentean. Hau da headerra kodifikatuta, punto, payloada kodifikatuta. Orduan, payloada kodifikatu dut. Zeratik zerbaitik egin eta horrena payloada eta ez headerra, piztak pixkanak emateko, zer azkenean gakoa headerran dago. Hemen online bilatu dut basio eta lau kodifikatzaile bat, eta uste dut azeten lehenengo erantzuna sartu nahi zela, ez daukala ia garkirik hemen. Eta hemen enkoderi eman diot, eta sortu digun txurro guzti hau kopiatu egin dute bai. Txurro guztia bukaerako berdin ikurrak izan ezik. Fijatu naiz JWT-etan ikurra hauek ez dira inoizkatzen. Hau da, basio eta lauen kodifikatuta dagoen ikur bat, baina JWT-etan ez da jartzen. Hau hartu dut, nire TXT-era bueltatu naiz, eta pegatu egin. Eta jarri dut puntu bat bukaera, hau eta gero sinadura dator, eta puntu bat hasieran, hau baino lehen, headerra etorri behar du. Gero zein dez, berdina, baina headerrarekin. Headerra hartu dut, kopiatu dut, eta berdina. Kodifikatu dut, baina hemen algoritmoan, non honekin esaten ari naiz, JWT honek ez daukala sinadurarik. Hau kodifikatzen dut, eta hemen daukat basio eta lauko kodifikazioa. Honaino bai? Orduan, bueltatzen naiz nire TXT hontara, eta hasierako, nola esan dugun, formatoa dela header payload firma, hemen aurrean kopiatu dut. Hemen aurrean pegatu dut. Orduan dakat orain, basio eta lauko headerra, non algoritmoa non jarri diot, eta gero nire payloada non emaila aldatu diot. Oden hartzen badet eta JWT ora juten badez, ikusten dut, ez? Zein den emaitza. Ikusten dut, payloada ondo dago, JWT ondo sortuta dagoela. Orduan, gero zein dut. Hartu dut zerbitzarira egiten duen edozen dei, networketik. Adibidez, quantities hau, edo search, edo hauetako edozein XHR dei, XHR jartzen duen edozein dei, eta gainea fijatu naiz autorizationa tokena bidatzen dela dei hortaz. Adibidez hemen searchen ikusi dut, pentsatzen denetan egin dugula. Quantities erabiletela. Quantities hau, hau egin dut, kodean egin dut, baina beste modu askotara egin dut ere, gero erakutsiko izuz beste. Niri gustatzen zait alde nenean dena kodean egiten, ez horrela gehiago ikasten dut. Orduan, egin dut aurreko astelenean egin genuena. Eskuineko klika egin dut deian, copy as fetch. Horrek zer egiten dit? Sortzen dit JavaScript kodea
networkan agertzen den, network pestañara, agertzen den eskaera horri dagokio JavaScript kodea sortzen dut. Orduan, konsolara jo naiz, eta hori kopiatu eta pegatu dut. Eta hemen falta zaiten gauza bakarra izango litzateke, bidaltzen ari didan tokena aldatzea. Hau da aplikazioa bidali duna, izango zen hau kendu, eta nik sortu detena bidaltzea. Eta hau exekutatuta, hirugarren zatia ez diogu jarri, esaten nahi galako algoritmoan sinadurarik ez daukala. Jarri dugu algoritmo non. Orduan, jartzen dugu puntua, baina puntua eta gara ez diogu zer jartzen. Sinadurarik ez diogu bidatzen. Hauxe bera egin daiteke, esaten zutena, niri gustatzen zaitena alde nenean kodean egiten, konsolan egiten eta baina bueno. Daude tresna batzuk ere bai, olako gauzak egin ahal izateko, aurrekoan uste erakutsi nula bat, brute force atake bat egin behar genuen, eta konsolak iniatu egin nintzen, eta azkenean honeak nintzen. Kasu honetan burp erabili nuen, hemen naukau. Konfetia eta barko duke. Zatera? Konfeti. Errore bat egon dut. Errore bat egon dut. Nos ha hecho muy poquito.
Ez ditut nahi. Esaten izuena, nik dena konsultatik egiten, baina badaude tresna pila bat, proxinak, azkenean elakatzen dutena zu webgune batekin egiten dezuna, trafiko guztia elakatzen dute, eta gero eskaerak aldatzen ikusten dizutenak. Orduan adibidez, nik hemen burp dauka, baina beste tresna pila bat daude, hauek pentestina eta hola egiteko desintera egiten dira. Orduan, hemen daukat aukera, aukeratu dezaket edozein eskaera, eta bidali intruderrean. Zentu intruder egiten bade, hemen agertzen zait eskaera guztia, Orduan, payload zontan, repítela. Repiterren jartzen dit eskaera guztia, eta hau da modu bat eskaera hori aldatu eta berriro bidalian izateko horregatik alditzen dute repiter. Eta hemen jartzen dugu dena pixka bat horitago, ikusten dira requestaren balioa zentzu dira, orduan hemen aldatu dezaket, kukia badaude ere bai hemen agertzen dira, eta headerrak, hemen sistema naiz, information ere agertzen da. Eta hemen pantalla txikia daukat, baina pantalla handia ukitzero, hemen zuzenean kopiatu eta pegatu dezaket. Hontaz aparte, uste ere bai, hemen zuzenean hartzen dit JWT ere bai, orduan egin alko nuke hemen JWT parte honetan, hemen jarri noi, payload aldatu, hemen support jakuin tokian bestea jarri, zendi eraman, eta listo. Ez ez zertan egin garrik egiten guztia, kopiatu eta pegatu eskuz, basiru eta dabera kodifikatu eskuz, egiten tresnak automatikok egiten dira. Ikasteko nahiago dena eskuz egiten nahiago. Bai, burpek bi edo hiru produktu mota da. Bat community da, community doainik da, hori erabili dezakezute. Gero dago beste bat profesional, hori lizentziarekin dala. Doainik gana, gauza guzti hauek badauzka, repeater, intruder, ere bai. Ez daukan adibidez da, aurreko gunean erakutsi nizuena. Eskaneatzen ditu deiak eta erantzunak, eta vulnerabilitate batzuk aurkitzen ditu. Adibidez, hemen XSS aurkitzen hori doainik bertsioan, bari ez dizu ematen. Baina proxyarena, repeater, intruder, adibidez, aurrekoan egin genuna brute force atake hortan, hemen dikzionari bat jarri eta beak automatikoki egingo dizkula eskaerak eta guzti hori, doainik community bertsioan doainik dana hori ematen dut. Tresna ondo dago, beste batzuk ere badago. Batzuk segurtasuneko arloan uste daitu batzien nahi, holakoak erabiltzen dituzuen dago. Orduan, hemen... Hau egina, ezako hau beste... Hemen ez dago kodearen ikusteko. Orkesten dago todo. Denak hackeatu dugu ja, egin dugu... Fotograutako beste bat zegoela uste dut, ezta? Hau ere, ez dut dio zaila. Aurrekoa nola egin dugun jakinda, zirenik hau egitea zezuela asko kostatuko. Hau zuentzako, uste honek konplexutasuna zeukala, behar dugu
Ikakoa behar dugu, hau zuntzako txiko ez. Hola, erronka bat nahi batzu eta espero bazaudete, badakatzu zer egiteko. Vale, eta hontaz, autentikazioarekin zer ikusia daukaten arazotaz, nola babestu gaitezke. Beste batzutan jaipatu dugu, baina. Bigarren faktorea autentikaziorako, passwordra berreskuratzeko flujo seguruak, gero, hau ere aipatu dugu beste batean, baina ez erabili defektuzko kredentziala, baina hemen bereziki pentsatzen admin erabiltzaileetan. Askotan gertatzen da, ez? Igual jartzen aplikazioaren bat, logina jartzen dituen aplikazioaren bat. Eta hori jartzen zuenean defektuz admin erabiltzailea daka, admin. Basta ez inoiz aldatzen, beste norbait iristen bada, badaki adminekin probatzen badu, agian sartzen dela. Eta gure garatzen dugu softwaren ere, hori gertatu daiteke, igual defektu sortzen duzu datu base bat, eta datu basean dago erabiltzaile bakarra, gero dena beste guztia konfiguratuko duna, hor admin erabiltzailea baldin bada, behintzat derrigortu behar dugu, sartzen lehenengoan, passwordra aldatzea lehenengoan. Gero, verifikazioa jarri, haulak dizentzuzien passwordrak detektatzeko, edo ere bai, dagoeneko filtratuak izan diran passwordrak ez ditugula erabiltzen balidatzeko. Hau ja, geroz eta gero liburutegia daude, azkenean passwordra filtratzen dianean interneten bukatzen dute, ez? Eta orduan interneten badaude zerrenda pila baina password askorekin. Orduan, horrekin zer egiten da, azkenean sortzen dira bildumak, eta brute force atakeak izaten dira bilduma horiek hartu eta probatu, ez? Orduan, zure aplikazioan kontrakoa ere egin dezakezu, hau da, identifikatzen badezu norbaitek jarri dizun passworda, bilduma hortan dagoela, basezu, passwordra guia dagoeneko filtratu izan da, bezez erabilizazu beste da. Eta egoten dira, ja, badaude liburutegi desente, lan hori egiten duten, orduan, holako gauzak aplikazioan ditzeare interesgarri da. Gero, egin daitezkeen login kopurua murriztea ere bai, interesgarria da. Hiru aldiz zerratzen badezu passwordra, igual erabiltzailea blokatzen zaizu, horrekin egiten dugu, brute force motako erasoak egiten ditugu. Eta, utzi gara bera bai. Eta JBL erabiltzen badugu, ziurtatu behar dugu non algoritmoa ez dela onartzen, ziurtatu behar dugu sinadura payloadekin eta headerekin badatorka, hau da ez dela aldatua izan. Eta gero sinatzeko erabilidan sinadura, zuk espero dezun sistemara da. Algoritmo non-norekin erlazionatutako arazoak desente egon dira, ze defektuz liburutegi asko non hartzen zuten, eta badezu horri kontutan hartzen, barrua sartzen zera. Gaur egun ja, nire uste, ari dela gehienak ja non defektuz ez onartzen, eta zuk esan behar duzu berdina. Angularren ikusi genuna berdina, dakazula izen beldurgarri bat HTML-a injektatzeko, den berdina. Dakazu izen beldurgarri bat non algoritmo hori aktibatzeko. Espada hori kontutan neuki, JBT-ak erabiltzituzunean, segurtatu zaitezte erabiltzen izaten liburutegia, non algoritmoa zula onartzen, eta onartzen badu, zuek konfiguratu ez horretzeko. Horrengoa, software and data integrity failures. Hau 8. postuan dakagu, kategoria berri bat da, 2021 batean sartu zen lehenengo aldiz. Eta hau erlazionatuta dago pixka bat, esan dugunarekin ere bai, ez? Azkenean guk garatzen dugun softwarean, guk parte bat garatzen dugu, baina gero independentzia pila bat erabiltzen ditugu, liburutegi pila bat erabiltzen ditugu,
eta horiek azkenean gure kodearen parte dira, ez? Eta orduan, nolabait balidatu behar dugu, sartzen nahi gehan dependentzia hori guk uste duguna dela, eta ez beste norbaitek aldatutakoa da, ez? Orduan, hortarako, askotan eukitzen dira, gomendatzen da erabiltzea, sinadura digitalak erabiltzea, hala guk pakete bat edo erabiltzen dugunean, jartzea, nik erabilikoten paketea hau da, eta espero dut pakete honekin, espero duten sinadura, beste hau da, ez? Orduan gero, paketea jaizten dizunean, konprobatu dezake, ia sinadura zuk espero duzunarekin badatorren ala ez, eta ez bada, zuten dizu, errore bat ematen dizu. Beste da zer gertatu daiteke, imaginatu manin demide latake bat edorlako zerbait dela, eta norbaite pasatzen dizula jar bat, dena zuk espero duzuna den antzekoa, baino eraldatuta malwarrea sartzeko hor, batzua ez urlako baliazioarik egiten, ez zera konturatuko. Eta hau aplikatzen da maila guztietan, ez bakarrikan softwareko zure garapenaren dependentzietan, baizik eta lehen aipatu dut Docker, zuk Dockerren askotan, aztezea irudi base batekin eta horren gainean gauzak instalatzen aztezea, azkenean hor sistema erabile badakazu eta hor gauzak instalatzen aztezea, instalatzen duzun pakete horiek ere baliatu beharko zen dituzte. Vale. Orduan, horren inguruko erronkarik ez dagoela uste dut, baina bai daukara Jusopa gauza bat NPM-en, gauz hau dena kontrolatzeko, sortzen da, dena ipatu dugu package JSON, fitxategi bat, package JSON-an esan dugu jartzen diala gure aplikazioa, azkan dependentzia jartzen dira hor, baina hortaz aparte, NPM-ek ere sortzen dizugu beste fitxategi bat, dana package log JSON, eta fitxategi honek bi funtzio dauzka funtsean. Alde batetik, fijatzen ditu dependentzia guztiak, ez zuk zuzenean jarritakoa, baizik eta transitiboak ere bai, ze NPM-ek daukan ezaugarri bat da, zuk dependentzia bat jartzen dezunean, jarri dezakezula bertsio zehatz bat, esan dezakezu, bertsio zehatz batetik gora, adibidez. Ni nahi dependentzia honen 4.6 bertsioa, edo zein minor bertsio handiagoa. Osa, minimoa da 4.6, baina beste 4.7 bat edo 4.8 edo lakoak onartzen ditut. Zuk NPM instala egiten duzun batean, etxiko izkizu dependentziak, eta package JSON hortan, jarriko dizu zehazki ze bertsio jetxi du eta ze bertsio erabiltzen du. Horrekin lortzen duzuna da, beste garatzaile batek kodea jaisten badu eta NPM instala egiten badu, jarriko duela zehazkizu daukasun bertsio berdina. Askotan gertatzen da, niri zerbait funtzionatzen dit, baina nire lankideari ez, eta izaten da bertsio gauza. Honekin hori ekiditen da. Eta hortaz aparte, bertsio liburutegi bakoitzeko ezartzen duzen da, espero da, sinadura. Orduan, gero zuk beste norbaitek instalatzera dijoanean, jaisten duen binarioa, bere sinadura ez da honekin bat egiten, NPM-ek errore bat emango zu automatikoki, NPM install egitean. Orduan, horren, package JSON bat dago, baina package log JSON-ik ez dago. Orduan, hori niretzako akats bat da. Package log JSON hori egon barko luke, eta GitHub repoan komiteatuta egon barko ditzateko. Orduan, hori ez dago erronken zerrenda ustez ez dagoela, baina extra bezala. Gero, NPM-en ideia hori ere beste ingurunetan ere badago. Golan lenguaian ere adibidez, antzeko ideia manejatzen da. Zu dakazu GoMod, fitxategi bat, jartzen dituzu ze dependentzia erabili nahi dituzun, eta gero horrek azketik sortzen dizu beste GoZoom fitxategi bat, non agertzen dira zure dependentzia duzenak eta baita trantsitiboak ere, eta bakoitzeko jartzen dizu bere sinadura zenean jartzen dizu.
Eta gero beste norbaitek dependentzia jaisteko komandoa exekutatzen badu eta sinadurak bat ez daude egiten, errore bat ematen dizu. Orduan, horlako arazoetatik nola babestu gaitezke. Justo esan duguna, ez? Erabiltzen dugun software guztia, bere integritatea balidatu beharko genuke, maila guztietan, ez bakarrikan liburutegia, baizik eta sistemara egilean jarritugun dependentziak dena balidatuta eduki beharko genuke, eta arreta berezia jarri CICD prozesuri. Azkenean, gaur egun, normalean produkziora... Naia moztu da, o jarraitzen du? Jarraitzen du, baina ez dut ezer ikusten. Konpartizio utzi oso agian? Bai, automatiko gindu, igual denbora pasatzen danean bakarrik egiten dira. Vale, uste zaitu behar. Esaten dira. Normalean produkziora bertsioa pasatzen dugunean, produkziora dijoan binariaren bilda, ez da garatzaileen makinatan egiten, baizik eta egoten da CICD zerbitzari bat, eta hor egiten dira gauza guzti horiek. Orduan, CICD zerbitzari hori bereziki garrantzitsua da, norbaitek hor zer jartzen badigu, bilda aldatu dezake, dependentziak aldatu ditzazke, edo nahi duena egin dezake. Orduan hor, bereziki gauza hauekin kontu zibilarrea. Eta gero, urrengo bat, hemen Josepeko erronka bat nahi dakagula, da security login and monitoring failures. Hau, zerrendan bederatzigarren postuan dago, eta bai nahiko orokorra da, olako kategoriak izaten dira gehiago, kontzientziazio bezala, ezta? Hemen funtsen esaten dutena da, eduki behar duzula sistema bat, nun logeatzen eta monitorizatzen dira zure sisteman gertatu daitezke arazo guztiak, ez? Orduan, segurtasun arazo guztiak. Azkenean, zure ez badezu zure sisteman gertatzen dela logeatzen o monitorizatzen, zer arazoen bat edo baldin badakazu, zurenik ez zea enteratuko, ez? Orduan hor, bi arazo dituzu, bat ez zela eraso bat jasan dezula, eta bigarrena ez zela enteratu, orduan ez dituzula neurriak hartu, ezta? Orduan, hau gertatzen da, logan aplikazio eta zure apiaren logak batzenean monitorizatzen, bai behintzat visualki edo automatikoki. Eta gero, ez dituzunean tresnak, alertak jaurtitzen ez dituztenean. Orduan, zu nahiz eta logeatu, gero horrek ez du inongo alertarik edo zerbait sortzen modu automatiko batean, mundu guztia enteratzeko zerbait larria gertatu dela eta arreta guztia jarri behar dela, ez du zertarako balio. Eta azkenekoa, logak oso informazio baliotsua dira eta orduan modu horretan tratatu behar dugu, ez? Azkenean, norbaitek eraso bat egiten badugu eta erasoaren parte, logak aldatzea baldin bada, arrastro guztia, egindakoaren arrastro guztia ezabatu du, ez? Orduan, ez dugu ezertarako balio. Orduan, logekin ere kontuz zigarrea. Honen inguruko erronka badakagu, Juixopen. Access log da erronka.
hau nik egingo ez zuekin, zer beste da... Gaina... Ez hori, hau egin nahi izateko pista beste erronka batekin erlazionatuta dago, orduan, bueno, bazegoen erronka bat zela supporteko kontu batekin logeatzea, eta bueno, hortikan ateratzen genuen, badagoela support path bat existitzen dela. Vale. Orduan, support hori existitzen dela jakinda, errontak esaten dugu, errontak esaten zigun, log fitxategiak lotzeko, ez? Orduan, bueno, imaginatu dezakegu support path hortan, nonbaiten, logak, zerbitzariaren logak egon daitezkela. Orduan, hemen azkenean da path hori asmatu behar dugu, path hori loga den patha asmatu behar dugu. Orduan, hortarako, zer egin dezakegu, nola planteatuko genuke, zer estrategia jarraitu dezakegu path hori aurkitzeko. Support barra logs. Ja, hori oso bidetea da. Hori egin behar den lehenengo saiakera. Bai, baina, bueno, guazen imaginatzea... Erresa da, baina, bueno, imaginatu ez dala horren evidentea, ez dala logs horren evidentea. Hor askotan egiten dana da, zendia brute force eskaerak, eta zen hitz ohikoak izaten diran hitz ezberdinekin, ia zeu aurkitzen dugu, ezta? Orduan, hori egin ahal izateko, berdin, tresna pila daude. Burp suite berak, uste badaukala directory listing funtzionalitate bat, hori egiten dizuna. Batzuk esan dira zuek Kali Linux ez nutela, hor uste badagoela tresna bat fus, bai, ez da, fus izena du. Bueno, nik... Nire GoBuster gustatzen zait, beste bada, eta gero bazegon beste bat... Fox zerbait, holako zer. Tresna hauek guztia berdin funtzionatzen dute. Azkenean zuk ematen diozu path bat, hiztegi bat ematen diozu, eta bereiek saiatzen dira deiak egiten, zer aurkitu arte. Orduan, nirek GoBuster honekin, zer egin nuen, jetxin nintzen repo batera, eta repo hortan zeuden hiztegi tira bat, eta hiztegia berdina, Kali Linuxen uste ja defektuz Kali Linuxen uste ja dagoeneko hiztegi batzuk badaudela, gizapea nintzen, eta reportan ere hiztegi mota ezberdin pila bat daude. Ez jizabontan, daude hiztegi desente, erabiltzen diran ohiko hitz pila batekin, eta baina kasu denetarik. Passwordak dituzu, izenak ere dituzu, orduan, bueno, adibidez, aurrekoan egin genuen erronka hortarako, Samuel izena bilatzen nahi ginena, hau erabili dezakegu, bueno, hemen denetarik dakagu. Eta gero... Security questions answered, bueno. Hemen gauzak egiteko... hiztegi interesgarria. Hau jetxin nun. Eta... GoBusteri esan dio, bueno, jakinda support fitxategia pazean
Hore egon daitezkela azpikarpeta batzuk, hemen jartzen bade hori gutxien ondo dago, hemen jartzen bade zuzenean. Localhost 3000 /support. Ez dut ezer ez itzultzen, pantalla oso bat itzultzen di, baina ni badakit beste erronka batengatik, badakit hemen barruan supportekin erlazio daukaten gauzak egon daitezkela, orduan logak hortik ibiltzea zentzua dauka. Orduan, Gobaster edo erabiltzen den tresnari, zate duzu, saiatzeko bilatzen, saiatzeko karpeta bilatzen paz hontan, eta hortarako erabiltzea hiztegia, hautekizte hontan dagoen hiztegia. Most commons hori erakusten badugu, ikusiko dugu direla erabiltzen diren hitz tipikoak, ez da? Zerbitzarietan eta erabiltzen diren hitz tipikoak. Atxerder, affiliates, agenda, akamai, produktu badala, bugs, caché, client, clientes. Orduan, honekin saiatzen da, eta hemen estrategia posible bat izan daiteke, saiatzen zaitegi batekin, eta horrekin ez baitu zer lortzen, beste batekin, ez? Orduan, hemen saiatu nintzen lehenengo gauza izan zagoela, Mosco Monte.txt, support barruan den azpikarpeta guztiak, eta honek errore bat itzultzen dit, esanez, batzutan zerbitzariak itzultzen degula tamaina bat, baina badirudila kode erantzun bat itzultzen dula eta tamaina bat, baina badirudila hor ez dago, eta horrek bat egiten du lehen ikusi egurarekin, hemen supportera joan garenean, hemen ez du errorerik eman, zer horren padbar existitzen ez danean, basate dizute notzoan bat edo itzultzen dizute, eta hemen erantzuna ikusiko bagenu, hemen zer itzultzen du, berreun okei, eta byte batzuk edo zerbait itzultzen du. Orduan, hauetan normalean ematen zute aukera horrelako gauzak deskargatzeko. Eta orduan, jaten badet esklude bat egiteko, sintaxia horretineko. Excluded length, eta esaten dio, behak itzule egiten tamaina. Egin zazkion nabarretan sortzi, hemen azten da bilaketak egiten, eta oso sorpresa, logs karpeta bat aurkitu dut. Logs karpetara bagoaz, hor daude log guztiak, ez? Honek informazio baliotsua eman dezake. Eskaera egin dira, ondo joan diran edo ez, requestaren ezaugarriak, nabigatzaileak, informazio hau ez duke publiko egon behar. Eta, bueno, ja behin karpeta bat existitzen dela dakigula, igual saiatu gaitezke loak borratzen, loak aldatzen, horrelako gauzak egiten saiatzeko aukera izango genuke. Eta hontaz, nola babestu gaitezke, hemen, azkenean praktika ona berriro ere, aurreko lehen aipatu dizueten dokumento hortan, badago uste atal bat, logei buruzkoa, logei inguruan zartu barreko praktika honak, eta hemen, gomendatzen dara azkenean da, dena monitorizatzen saiatzeko, edozein errore edo detektatzen denean,
logeatzeko eta monitorizatzeko, eta gainera kontekstu nahikoarekin, ze gertatzen ari da jakiteko. Jartzen dezuna baldin bada bakarrik logetan jartzen baduzu, errore bat gertatu da, eta inongo konteksturik gabe, ziurrenik ez dizu asko laguntza gehiegirik emango. Gero logs formatu estandar bat erabiltzeko, horrela doze enpresa sonidotik erabili dezakegu eta horrez regelak eta bat ditugu. Eta gero logekin kontu zibili eta tratatu informazio sensible bezala tratatu. Orduan, logak formateatzeko eta estandar batzuk daude eta nik uste gaur egun liburutegi guztiak estandar hori jarraitzen dutela. Gero, DevSecOps taldeek, nolabait logoiei monitorizatu behar dituztela, DevSecOps nahiko figura berria da. Mundillo honetan, sigla berriak asmatzea gustatzen zaigu, orduan, hasieratean genezkan devs, garatzaileak, eta beste alde batean, zer den ops, sistematakoak, ez? Eta gaina bitalden artean beti gatatzen. Aldean garatzaia, jarri ez dakize behar dut, ez dakiz azpiegitura behar dut, datu base berri altermango jatzu, eta gero bezaletikan sistematakoa zera, hori ez. Eta orduan beti sistematakoa zaten, garatzaia hau ez kode txarra jartzen diaten hemen, beti dena oso model dijoa, rekurtso pila jartzen dituzte, eta garatzaileak alderantziz, ez? Operazio dagoa, beti pega jartzen. Bueno, hori baina urte batzuk, moda sortu zen, bi oso aparte, baldiretan zeuden mundu horiek, gero eta gehiago batzeko, ez? Azkenean zergatik? Nolabait garatzaileei autonomia gehiago emateko. Bestela prozesua oso motela zen. Gehien bat mikrozerbitzuekin hasi ginean, eta zelen, zeneukan aplikazio monolitiko bat, zerbitzari baten jartzen zenun, alta eskatzen zenun, ematen zizutenean, igual pasatzen ginean baina jalta zuenan hori hola betetzen bekirako. Claro, ahí de repente, además que son como servicio, bere makina dauzka, eskala bidea ezberdina dauzka. Horrek ez du asko eskalatzen operazioetan, ez? Orduan hasi ziren ateratzen, tresna pila bat, garatzaileei autonomia ematen ziena, ez bakarrikan kodea garatzeko, baizik eta kode hori non exekutatu behar den ere definitzeko. Hori aipatu dugu Docker, Kubernetes eta holako, orduan, mugimendu guzti horri, gehize, etu zitzaion DevOps. Eta bain dela ez asko, bain dela SecOps, dela segurtasuneko partea ere bai, nolabait integratzeko, ez? Orduan, parte horretan esatuko litzateke ditugun sistemen monitorizazioa, eta hori, erasoen bat edo baldin badago, erantzun azkar bat eman izateko. Eta gero, hemen, ISO-tan eta sartu bazeaten noiz bat, badago ISO bat segurtasunarekin erlazionatuta, da 27.000 bata, eta hor metodologia eta gauza pila bat definitu behar dira, eta horietako bat da, ia zein den zure politika, arazoren bat dagoenean, nola erantzuten dezun, ze prozesu dituzun, eta hemen badago nizeko estandar bat, eredu bezala hartzeko, bia puntu ona gana, bai. Gero, produktuen aldetik, produktu pila bat daude laguntzen dizutena logak jasotzen, monitorizatzen eta hien inguruan egiten. Orduan batzuk aipatzen ditut, Elasticsearch, Stackbanaren, Stackal, Datadog, New Relic, Dynatrace, hauek batzuk dira gehi igual trazak jasotzeko, baina trazen eta logen mundua ere bai, geroz eta urbilago daude. Ezakitzuek olako tresnak erabiltzen dituzue, Elasticsearch eta Elasticsearch nik ezaguna izango zaizuen, ez?
besteak igual ez horren beste. Orduan, guk hor beti ematen dugun gomendioa da, bai tracingerako eta bai logetarako, erabiltzeko produktu batera lotzen ez zaituzten sistema. Hau da, zuk erabili zure trazaketa sortzeko estandar bat, eta gero integratzen dana produktu ezberdinekin. Zer bestela gero, AWS-eko ez dakize sistema erabiltzen duzunean, beste batean mugitzea ez da bate erresa, ez da merkea izaten. Hauek esaten zute, ekarri dena nire plataformara, eta gero atera nahi badezu, ordaindu behar mugitzen dituzun datu kopuruen arabera, ez? Orduan zuk megak eta mega baldin badituzu, AWS-ek edo Azurek berdin zait, gero dolarrak eta dolarrak kobratzen dituzten. Eta estandarren inguruan, adibidez, zuek ere ezagun egiteko OpenTelemetry niri asko gustatzen zait. OpenTelemetry da, orain dela urte batzu sortu zen estandar bat, trazak jasotzeko. Traza dira, azkenean monitorizatzeko zure sisteman ze gertatzen den, ez? Ze eskaera iritsi da, eskaera hori nondikan mugitu da, eta gero tresna daude, informazio hori guzti hori jasotu dutena eta erakusten dituztena, ez? Eta hor tresna pila daude. Dynatrace, New Relic, eta Log igual dira hiru ezagunenak. Hor ze gertatzen zen, sistema hauek funtzionatzen dutela agente batekin. Tu jartzen zuen agente bat zure aplikazioaren barruan, eta agentea monitorizatzen dihoa zure aplikazioan gertatzen dana denbora realean. Orduan, zegoen arazo bada, soluzio bakoitza zeukala bere agente propioa eta trazak sortzeko formatu propioa ere bai, ez? Orduan, klaro, zu Dynatraceekin hasten bazinean eta gero datalogean mugitu nahi bazenu, ezan horren errezan. Orduan, pixkat hori ikusita, komunitatea hasi zean estandar bat sortu nahian, open source estandar bat. Orduan, zizan ideia, nik sortzen da open source estandar bat, eta gero, aplikazioak integratuko dira estandar horrekin, baina nik aplikazioan erabiliko dut estandar hori, eta gero produktu ezberdinak estandar hortara egokitzatu beharko dute, presio nahikoa egiten badugu. Eta hor bi iniziatiba sortu zian, bat OpenCensus eta bestean izena baino ez dugu batzen, baina baten atzean Google zegoen eta bestean zegoen talde bat zegoen. Orduan, egozean bi sistema horiek, denbora desentez, konbibentzian, baina iritsi puntu bat, bengoz, ados jarri zian, eta biak batu egin zian, eta sortu zen OpenTelemetry. Vale? Eta, bueno, albiste hona izan da, OpenTelemetry nahiko trakzio hartu dula, formatu egin da, eta orain produktu gehienak OpenTelemetry traza formatuarekin kompatibleak dira. Orduan, lehenako dutako Dynatrace, New Relic, eta dojeta guzti hauek kompatibleak dira. Eta OpenTelemetry hasi da batean, trazetarako bakarrik zen, baina azken aldia, baina ere bai dago espezifikazioan logen partean. Hau denbora luzez beta moduan egon da, luzez ja guain ja inakinta behagoa daukala, orduan, honi ere begirada bat dotatzea interesgarria da. Azkeneko erronka, server-side request forwarding. Hau da, top 10 izten duen, gure top 10 izten duen arazo. Leheno egoten zen PSRF, dala server-side request forwarding, client-side request forwarding, orain PSRF beste kategoria baten parte da, baina, bueno, igual ja gaur egun egiten diren aplikazio motetan, igual ez da horren ohikoa, ze CSRF azkenean aprobetxatzen zen sesioa
zerbitzarian HTML errealizatu duten aplikazio motak, sesioa nola manejatzen dute, azkenean hortarako cookie bat erabiltzen dute, pestaina ezberdin artean sesioa, nabigatzaile baten pestaina ezberdin artean sesioa mantentzen da, orduan hortaz aprobetxatuz, badakazu gauza asko egitea. Gaur egun, aplikazio berri gehienak beste motatako aldian, CSRF igual ez da horren ohikoa, baina hor dago. Eta hemen dakaguna da arazoa berdinak, baina zerbitzarian. Orduan, funtsean hau ematen da, zerbitzariak esan digunean, guk URL bat pasa, eta zerbitzariak gero URL horrekin beste nobaitea ez? Orduan, hau arriskutsua izan daiteke, ze URL hori gaina interna baldin bada, igual ja behin firewallaren barruan zaudenean, barruan egiten du eskaera, eta orduan edozein firewall edo VPN egon daitekena, saltatzen duzu. Orduan, hau, Olaf, atzututa ulertzea pixkat igual ez da erresa, baina batzutan zentzua daukazuk aplikazio bati URL bat ematea, eta aplikazio horrek gero zuk emandako URL-a redirecta egitea. Adibidez, zuk ordainketa bat egiten dezunean, edozein webgunetan, normalean zeiten dezu. Irizena puntu bat, ordainketa egin behar dezu, eta askotan aplikaziotik ateratzen zea, utezea banketxe zure bankuaren horri batea, sartzen dituzu zure txartelaren datuak, ordainketa egiten duzu, eta ordainketa emaitzen denean, bueltatu behar duzu zuzinean webgunera, igual denda batean zinean, ez? Orduan, hor, fluxu hortan, zentzua dauka, zuk ordainketa egitera zoazenean, dendak pasatzea ze URL-etara bueltatu behar du ordainketa emaitzea, ez? Horrelako kasu legitimo desente daude, beste datoz ezaguna OAuth protokola ezagutzen badezue, flujua azkenean, egiten duzu lehenengo gauza pasatzen duzu nola bueltatu behar duzu logina emaitzen denean, ez? Dago redirectory parametro bat, eta orduan OAuth zerbitzariak flujua kredentziala baliatzen duen eta bar, redirecta ingo dizu, zu pasatutako URL hortara. Orduan, kasu desente daude, hori albidetzea zentzua daukan. Zein da arazoa, horrekin kontuz ez da zer eritzen, arazoak izan dituzkezula. Orduan, motatutako erronka bat dagoela uste dut, use shopen. Bazen esko bostea. Ahí va. Lehenoko erronka. Joder, ya automático aquí. SSR. Vale, hemen esaten digu eskatzeko zerbitzarian dagoen hau zuek Dockerrekin aktibatu dakazue? Bai, ezta? Vale. Eskatzeko izkutatuta dagoen zerbitzarian izkutatuta dagoen errekurtso bat zerbitzariaz balidatuz. Osa, nolabait zerbitzariari pasabarko diot zerbitzarian dagoen beste errekurtso bat, pasabarko diot URL bat, eta ia lortzen duten nik zerbitzariari egindako eskaera batek egitea da redirecta nik nahi duten beste URL batetan. Orduan, hortarako, lehenengo gauza bilatu beharko dugu, non egon daiteken horrelako funtzionalidaderen bat, eta hori aurkitzen dugunean, orduan saiatu gaitezke, beste URL bat sortzen, eta aber redirecta egiten digun. Orduan,
bilatu pixka bat aplikazioetik, agero horrelakorik ikusten dezuten, edo agian, nola, jabi egunetan bueltaka ebilegan aplikazioarekin, igual dagoeneko ikusi ez horrelako link susmagarriren bat, edo bueno, saiatu ia horrelako zerbait aurkitzen dezu. Etxe ino eguna deireita dena, ze hau komplexoa zen, eta gaina, nik esaten ditzuna beste hori. Hau da. Hau deite zara hori. Bi hauek egingo ditugu. Outdated allows eta validated redirects. Beste pizka konplexoagoa da eta aurreko beste erronka batzuk beharko genituzte, egin ditugun beste erronkaren bat beharko genuke, baina bueno, ideia teknika berdina da, bilatu behar dugu moduren bat, zerbitzariari eskara bat eginda, guk nahi dugun beste nolabaitea erredirekta egiteko. Hemen informazio gehiago, lehenengoan informazio gehiago ematen dugu. Outdated allows esaten du uzten digula redirekta egiten beraien cryptocurrency helbide batera. Berez egon behar ez lukena. Bai, deia azkarbatik modu bertan, parketik handitu da, mantenimenduka, nia bulegoa asutan dago, no zer? Ez da ezer ez horre. Ez, iba zuten alarmaren errebisioa.
Zitu duzue link edo zer sospetxosorik? Baina beste non baitera behar dizut, Bai. niri altzen dit hauna web de venta de camisetas, baina hori ez daukat. Hemen dago, fijatu menuan dagoen Githubeko linkean. Fijatu zer egiten du? Eta ber, hortikan pistautatik tiratuz, ia zer imaginatu dezakegun. URL-a da nire zerbitzarikoa, hostiru.000/redirect, eta gero jasotzen du parametro bat, da tu, eta parametro horren balioa da Githubeko URL bat. Gero, hemen egiten dian eskaeretan, tokatzen banaiz, esperotakoa. Redirect honek itxutzen 302 bat, 302 bada redirect, response kodea. Eta hemen etorriko da, nora joan behar duen, dara location honetan dator, nora joan behar duen, eta da Githubea. Orduan, badirudi nik tu honetan jartzen dioten balioa, dala zerbitzariak redirectain duen duela. Nik tu jartzen hemen tu bezala, etorriko da hemen location bezala. Iruren da honetan. Baina redirect klientan egiten da. Zerbitzaren egiten da. Hemen networken ikusi dugunaren arabera, zerbitzarien izango litzateke, ez da? Nari gutxuna da, jateraian, eta hor bilatu networken. Ikusi, besterik gabe, ikusi eta berze eskaerak zeitxura daukan. Hani hemen egon da. Githubera joaten naizenean, hemen Githubi eman da, ikusten dut Githubera dijoala, baina ez da link zuzen bat Githubera, baizik eta eskaera nire zerbitzaritik pasatzen da. Horregakoa dago, tu parametroa dagoela, redirect endpoint badago, tu parametro batekin, tu parametroan pasatzen dietena, da gero beak itzuliko ditena redirectan erantzunean. Hemen evidenteak izango zen, redirect-tun, jarri ordez, beste webgune bat jarri eta ber funtzionatzen du, ezta? Animalen webgunea jarri dut, eta errore bat ematen dit. Githubeko beste pagina bat, igual dominius edo esalako. Ematen du, unrecognized target, balio dakala allow list bat edo, eta
eta bilatzen bai oso low list hortan ez dagoen zerbait, errore bat izutzen dizu, eta bueno, horrek itxura ona dauka, justo lehen esan duguna, baliatu beharko zenuke, iristen zaizkizun URL-ak daudela esperotakoen artean. Ezia ona hemen pista batzuk ematen dizkigula, errorea itzulita, badakigula zer. Badakigua low list badago, bintzat. Tu horren balioarekin jolastuz, oraindik eta informazio gehiago lortu daiteke. Baitek, tu uste aprobatu du? Bai, ez da gabe. Bai, errore berdina. Eta parametroa guztiz kentzen badiot, beste errore badakatz. Errore honek beste informazio gehiago ematen dit. Hemen esaten dugu Express erabiltzen dela, ez? Bagenekin, baina, bueno, Express framework bada, ze programazio lenguai erabiltzen da hor azpitik. JavaScript. JavaScripten errore hau, zer esan nahi du? Noiz eman daiteke. Hau da, Java null pointer exception bat izango balitz bezala. Orduan, nik ez dioten bidali, irudiz saiatu dela bilatzen zerrenda batean balore nulo bat, eta orduan nola balore nuloa bidali duten, ziurrenik ingo zuen null.include, olako zerbait, eta nola balioa nulo dan, errorea itzuli du, ez? Eta include zertarako erabiltzen da. Arraietan bilaketak egiteko, ez? Arrai bat includes bi. Nik itzuliko dugu, true. Includes cat. Null includes dozer gauza. Null pointer o JavaScripteko errore.
Orduan, badakigu ziurrenik egiten nahi dela, low list baten kontra egiten nahi dela bilaketa, eta bilaketa hori egiteko includes erabiltzen ari dela. Hau arraiekin eta stream batean gauza bera egiten badugu, streametan badago includes, ezta? Eta honek zeiten du. Bi string eman da, true ematen digu, string bat bestearen parte badu da. Horrekin ideiaren bat String konstante bat pasa? Ez, baina guk ez dugu... berritu berrela ikusten da, ze hauek parte hau ez handiago egin. Kopiatu eta pegatu dut GitHubeko GitHub aukeraren linka, Osea, reirek galdera ikurratu, berdin, GitHub, orduan, badakit stringen konparaketa bat egiten dula. Badakit github.url hau ontzat emango duela. Orduan, nik string hori beste dozer gauza gehitzen badiot, ontzat emango dure bai. Includes bat egiten ari delako. Nik beste bideoak eta almohadilla eta hori... Justo. Ezin dut. URL-a ezin dut. Kopiatu agian guztia zen diapositiban. Almohadilla betxetzen dara eta... Baina ez bada existitzen, espezio pasatzen. Ez dut izkin bada Vale, perfecto. Eso mucho dinero. Ikusten da, handiago egingo dut. Ba, ze hipotesia zein izan da. Ikusi errorean gatikan, badakigu includes egiten ari dela. Ez du egiten equals, egiten du includes. Orduan, includes egiten badu, ni pasatzen badiot, edozein string parte hau daukana, true itzuliko du. Orduan, URL bezala pasatzen badiot, nik nahi duten URL-a eta horren atzetikan bera bilatzen ari dana, Ni alderantzizen. true ingo dugu. Alderantziz ere bai, baina orduan ingo dizu, reireita ingo dizu URL-entara, eta zuken zuenean junei baizik eta honean junei dizu. Kontensa zerrendan gainean aizala eta hori zala parametroa, kontenitzen duen. Hala alderantziz. String horretan, ari bilatzen, beak zerrendan daukan. Hori da. Vale, orduan, hemen almohadilla jarri dut, baina banokan jartzea beste parametro bat, adibidez, arima.eu, galdera ikurra, nahi deten balioa, berdin, eta URL hau. Eta horrek ere true emango zuen. Horrekin ondo joan behar da. Izango duke baietz, ez? Igual gaizki egin dut, baina
Oh. Vale. Mila egun ez gustatu. Bai, amaia izan da. Amaia zergatik ez gustatu. URL-ko eso, tío. Ah, hostia, claro. Egia. Bai. Kodifikatuta bidali behar nuen. Lehen izan dugu arazo berdina nul baitarekin, bai. Vale, ulertu da, ez? Voy a tirar la ordena. A ver si tiene... Egin duzu? Bai. Modilla erabili ordez jarri dut beste amperzan bat. Baina bestela protetzeko mailarekin. Nik azkenean egin txieten moduan izan da, hola, beste parametroa sartu diot. Badakit gero arima.url-ean parametro hori ez dela erabiltzen, berdin zait. Modilla erabilita, aurrekoan egin genuen izan zen XSS bat, edo zerbait modillarekin, eta uste zara porzentai 0,hogeita, uste zerbait ez? 23. Horrek ere funtzionatu beharko duke. Hogeita hiru, hogeita hiru bakarrik. Eta horrek ere dut, inbertsu. Denek lortu duzue? Bai. Orain, kasu ezagunen bat, Irudia egin kasu asko, ekipaxekoa kolatu zait, baina hau PayPalana izan zen, eta PayPala justo lehen komentatu dugun kasu hietako bat, ez? PayPalen, normalean zaure denda artean, erosketa egiten duzu, eta ordaintzera PayPalea jotzea, eta gero bueltatu egiten zera zure denda hartara, ez? Orduan hortarako, nolabait PayPali esan behar diozu ze URL-etara bueltatu behar zean. Orduan, hemen zer egin zuten? PayPalek zeukan arazoa, 2014an zan URL horiek ez euskala nolabait mugatuta.
Orduan, hemen praktika hona izaten da, zuk zure den, PayPalen erregistratu nahi badezu, OAuzen aplikazioa erregistratu nahi dezunean bezala, zuk ematea ze URL posible erregistratzen dituzun, eta gero PayPalek edo OAuzek egingo dizurre direkta bakarrikan zerrenda hartan dauden URL horietako batera, ez? Baina zeukan horrelako validaziorik. Orduan zer egin zuten? Norbaitek sortu zuen email bat, phishing email bat, esanez iTunes Storean dakazula ordainketa bat egiteko, nahiko potoloa, Appleko dendan, eta bueno, ez zu izan ez bazea, link bat ematen zizun, erosketa hori ez ezartzeko, Orduan, jendea urduri jatzen zen, hemen ezakize faktura eritsi zait, atzera bota nahi dut, linkan klik egiten zuen, eta linka gainea itxura nazaukan, iTunes.com, verify, cancel. Eta honek zer egiten zuen, PayPalea eramaten zuen, datu pertsonalak eskatzen. Azkenean honek zer egiten zuen. PayPalea eramaten zizun, eta PayPali pasatzen zion parametro bezala, hemen, nora bueltatu nahi zuen. Horren, zugotezea PayPalea iristen zen, PayPal eta zidatzen naiz, horrea, eta gero horrek atzetikan, beste URL-entara eramaten zizun, eta URL hori zan Appleko webgunearen antza zeukan beste webgune bat. Orduan, jendea hor datuak sartzen zituen, ya está. Orduan, holako kasuak eman dira, eta OAuzen ere bai, oain ja igual zoren beste, baina hasieran olako kasu desente ematen ziren. Orduan, zuen aplikazioaren batean, olako sistemaren bat implementatu behar badezue, nun zure aplikazioa juten dira, baina gero beste nabaitea itzuli behar dezun, beti praktika hon bezala ze horretara eramango dezun, aldez aurretikan erregistratuta marko luke, eta gero aplikazio baliazio hori egin beharko duzan, baina ez inklude ez edabita, baizik eta beste baliazio motaren bat, bezala truko errezozen. Orduan hemen, praktika hon bezala, nahiko besteak bezala, azkenean egiten zaizun edozen balio, zuk ere erabiliko badezu hola gordinik, horrena garbitu eta validatu imarko zenuke, URL bat erreireta ingo badezu, URL hori aldez aurretikan erregistratuta beharko luke, konparaketa iterako garaian ez egin inkludez soil bat, eta hori izango litzateke. Orduan, neaino, gogoaz top 10 errepaso bat eman diogu bi egun hauetan, espero dezuetako baliogarria izan izatea. Ikusi ditugu akats posible pila bat, ikusi ditugu nola konpondu daitezkeen, ikusi dugu Juiceoft aplikazioa ondo dagoela prestakuntzak eta egiteko oso ondo dagoela, beste rekurtso batzuk ere badaude online pila bat. Orain bukatzeko, hitz egin nahi zuen tresnei buruz. Oain arte, dena saiatu naiz egiten kontsolan, niri kontsola gustatu zait, eta igual tracker bat bezala simplifiziarako komandoak sartzen, baina hortaz aparte tresnak ere badaude. Baten bat ere ikusi dugu, Burp Suite hori, baina oain pixka bat gaur egun ze tresna monta dauden azalduko izkizuet, eta pare bat ere ikusiko ditugu azkar-azkar. Esandakoa ez, oso ondo daude praktika onak, baina gero praktika onak jarraitzea beti ez da posible, orduan automatizatu daitekeen guztia, automatizatzen saiatu behar gara. Orduan, ikusi ditugun arazo batzuetarako, dagoeneko badaude tresnak, eta bile lagungarri izan daitezke. Tresnak katalogatzerako garaian, kategoria ezberdinak daude.
Eta hemen, lehen esan duten berdina du. Siglak asko gustatzen zaizkigu, orduan. Hasi ginean SCArekin, baina orain daukagu SCA, SAST, DAST, IAST, eta egunero sigla berriren bat. Esmatzen. Berez, beraien artean nahiko ezberdina dira, baino hemen azkenean denak dena ematen saiatzen ari dira. Horren, repasatuko ditugu azkar tresna bakoitzak zertan datza. SCA azkenean da tresna bat kudeatzeko zure aplikazioa dituen dependentzia guztiak eta dependentzia horietako bat, baldin badauka ezaguna arazoren bat edo lizentzia, erabiltzen duten lizentzia zure politikarekin bat ez badator, edo horrelako gauzak, alertak sortzen ditu. Zorakoa, errebisatzen ditu dependentzia guztiak, eta ikusten badu baten bat, arazo ezagunen badaukala, edo lizentzia ez datorrela bat zure politikarekin, abisatzen ditu. Eta hauek integratzen dira garapeneko zikloan, no? Hemen helburua da ahalik eta azkarren detektatzea. Garapena egiten izan detektatzea ez bukaeran. Orduan lehen erakutsi zuet NPM-ko tresna, SCA bat izan daitekeela esan genezake, NPM audit, baina berez horako tresna hauek askoz ere potenteagoa dira. Ez dituzu zertan exekutatu beharrik, baizik eta bereia denbora guztian monitorizatzen zuze dependentzia dituzun, interfaze badakazu, eta hainbat funtzionalitate gaigarri ematen dizkizute. Eta kategoria altan, aukiko genuke Nexus da repositorio bat printzipioz, repositorio bat, azkenean zure repositorio pribatu bat eukitzeko aukera ematen dizuna, Maveneko zure jarrak oruzteko, edo NPM-ko librutegiak oruzteko, eta hortaz aparte, bai egiten du vigilantzia lan hau. Ez nik ere beste... Ordainpekoa da, ez? Bai, eta ez nik ere bai. Bai. Eta guaizoz da beste da. Gero, SAST kategoria dakagu. SAST tresnak azken nahi dutena da, zure kodea repotikan hartu, eta patroiak bilatu kodean, bilatzen, patroiak arriskutsuak izan daitezken patroiak, ez? Orduan nahi dutena da, analisi sintaktiko bat egiten dute zure kodearen gainean. Erregelak aplikatzen, gauza esente detektatzen dituzte. Batzutan, XSS-ak, SQL injekzionak, edo likatuta kodean dituzun passwordak ere bai detektatzen dituzte. Claro, honek daukan ablezia da, azken finean, haizea kodea hor gordinik arakatzen, kontestu falta dakazu. Orduan, zuk igual kodean ikusten duzu patroi bat, SQL injekzio bat izan daitekeena, baina agian kodeko query hortara ez da inoiz iristen erabiltzailea sartutako balio bat, orduan ez da berez SQL injekzio bat, ez? Orduan, gertatu daiteke, falso positibo asko ematea. Eta gero daukaten beste arazoa da, pixka motora dira, azkenean zuk kodea azten doan enean, hori dena errebisatzea, nire denbora behar du. Hau integratu nahi badezu adibidez, CICD-ko pipelinean, zuk pull request blokeatuta baldin badakazu, SASTA bere lana bukatu arte, igual zaude 15 minutu itxaiten, ordu erdi, o azkar zen, orduan ez da oso harina. Eta hauek integratzen dira zuzenean zure egiteko repoarekin. Orduan hemen, aukera ezinte daude, baina igual pagatuenak checkmarks eta SonarQube izango diranik. Bezeletan eta da, gehiena ikusietan SonarQube izan da. Orduan, nik hemen SonarQube jarria neukan. Txiko ditzu pixka...
Mendaka SonarCube. Orduan, SonarCube da premium esan daiteke. Alde batetik badakazu bertsio libre bat, baina gero daukate ordaintzeko beste bertsio bat, funtzionalitate garri ditu. Orduan, bueno, nik hemen atzo jasan nion SonarCube-a Bishop aplikazioaren kodean gaina, dore gontzaren 50 minutu ariketa egiten. Eta gero hemen, txosten bat prestatzen ditez, eta ez dizi, ze segurtasun arazo topatu ditun, ze kategoria ezberdinak ematen dizkio, eta bueno. Ematen dizu, mota guztietako aholkuak ematen dizkizu. Ez bakarrik errorea, baizik adibidez batzuk ez dizu. Hemen igual hori izango litzateke, hau ez erabiltzea. Hemen estilo erreglak ere sartu daitezke. Eta honek, detatutako erregeletan, SQL injection, XSS doitako bat uste detekatu zuen. Eskuteko parte praktika honak, ez? Dependetan non dagoen, basaten dizu, hemen igual, la kode guztian, fitxate guztian erabiltzen den balioa da, igual let ordez, konst izan beharko luke. Eta gaina aldaketa proposatzen dizu. Horrako zerri nagoen. Ikusten zuen, aukera, aurkituta da, 37 gauza. Hemen esaten ditu, hemen dakazu gako pribatu bat kodean. Igual hori ez dago oso kodean egotea, Balder esaten genuen. Gero, incluso, hemen daka kategoria WhatsAppen. Esaten du honen gako pribatu hori. Eta ez dut ikusten, baina... Ez dut ikusten, baina esango nuke, SQL injection bat edo XSS oitako bat harrapatu ziala, baina ez dut ikusten. Bueno, probatu dezakezu, azkenean hau jetxi dezakezute eta probak egin. Eta agian, sonatzen dit XSS o SQL bietako bat detektatzen zula librean eta bestea ja lizentzia bat zala. Hau da sazten adibideak, kodea esatikoki harakatzen duten tresna motak. Gero dakagutaz, dashboardak dira aplikazioak probatu izateko tresnak. Hauek ez dakite kodeari buruzko ezerrez, bakarrik dakite URL batean aplikazioa dagoela, eta horren gainean saiatzen dira eraso ezberdinak egiten. Horren hauek ondo daude probak egiteko eta arazo posibleak aurkitzeko. Orduan, mota guztietako arazoak aurkitu izateko. Kategoria honetan daude, OWASP-ek open source background tresna bat, OWASP, Akunetix beste hau ere niko famatua da, eta gero Burp Suite, lehen aipatu dizueten, orduan, Burp Suite, hemen da SonarCube bezala. Alde bat dikandakazu community bertxe bat, lehen erakutsi ditudan gauza desente egin daitezke, eskala guztiak monitorizatu, erasoak egiten saiatu,
brute forceko erasoak ere egin, bueno, gauza desente egin daitezke, eta gero ordaintzeko bertsioan, gauza egarria sartzen dituzte aurreko gunean, aurreko gunean uste erakutsi nula, baino, orain dena jarriko zitean gainean. XSak ere batzuk aurkitzeko gai da, bakarrikan ikusten, zuk ze bidaltzen dizun eskaratan, eta zerbitzaritik ze erantzun ematen dizkizu. Orduan, bueno, ordaintzeko bertsioan horrelako gauza egarriak ere baditu, baina funtsean proxia eskaerak egin eta aldatzeko gaitasuna hiztegiak erabiltzearena hori dena komunitatean badator. Gero pluginekin funtzionalitate gehiago jarri daitezke. Bueno, hau ondo gotena, pentestina egiteko, edo gure aplikazio beraz jakeratzen saiatzeko, bueno, ni azkenean beti esaten dut, nahiz eta berez garatzaileak izan, ondo egoten dela jakitea erasoak nola egiten diran, eta hori beti buruan eukitzea. Gero zu igual, pentestina egian ez duzu egingo zure aplikazioaren gainean, beste talde batek egingo zu. Baina ondo dago gauza hauek zu beti buruan eukitzea, ze buruan badituzu ziurrenik zera pentsatzen, hemen arazoa egon daiteke, orduan neurri hauek hartuko ditut, orduan. Horregatik bakarrikan ja beti mentalidade eukitzea beharrezkoa da iruditzen zait, garatzaile batentzako. Eta azkenekoa da, IAST, hau izango litzateke, tresna batzuk, Neuderi, Dynatrace, bueno, hemen ideia berdina da, hemen komentatzen duenez, tracing egiteko, normalean jartzen duzu agente bat zure aplikazioan, martxan dagoen aplikazioan, orduan eskaerak idazten direnean, nolabait, agente hori gai da, jakiteko, zure eskaera bakoitzaren fluxoa kodeko zerpatetatik pasatzen da, ez? Eta gero informazio hori, trata moduan esportatzen dut, horrela ikusi zakezu. Eskaera behitzeanean, pasa da klase honen, metodo honetatik. Gero SQL bat eginda, ez dakiz datu basera, eta SQL hori izan da. Erantzuna, ez dakiz eman milisegundutan eman da horrelako gauzak. Hori izan tracingeko o monitorizazioko tresnetarako, baina ideia berdina, erabilia ere bai, segurtasun arazoak identifikatzeko. Hau da, zu nola badakizun kodean hendikan pasatzen da, badakizu adibidez query bat noiz egiten den, eta query hortan badakizu selektatzen den. Eta hemen saztarekin alderatuz, badakizu query hortan sartu diren parametroak nondik datozen. Eta parametro baia den erabiltzailea jarritako zerbait. Orduan, dakazu informazioa ez bakarrik koderena, baizik eta kontestuarena ere bai. Orduan, horrekin lortzen duguna da, falso positibo askoz ere gutxiago eukitzea, sas batekin alderatutan. Eta gainera ere bai, eta gero parte txarra izan daiteke, bakarrikan arkitzen ditula arazoak, monitorizatu da kodean baldin badago, ez? Pentsazu kasu aplikazio handi bat, eta kasu aplikazioaren parte bat ez dela inor sartu aspaldian. Zapikan ez bada pasa, presa honek ez daki ez parte hori existitzen denik ere. Orduan, hori arazo bat izan daiteke, baldin badakazu hori parte bat ez da nahi inoiz erabiltzen, tresnaik ez du inoiz harakatu, eta justo hor, arazo bat baldin badakazu. Orduan hemen ze tresna daude, haineko ideia hau oso berria da, eta tresna azkeneko urtetan, berako adibidez, kontrast ere bai, eta gero hemen bat zegoen hirugarren bat zala gure produktua. Nola esan izuen lehenengo gunean produktu bat bi enpresen sortzaile nintzala, bigarrena zala justo zibersegurtasuneko produktu bat, produktu horrek justo hau egitezun beste gauza batzuen artean. IAST bazan, eta zizkizun SQL injekzionak eta beste arazo desente, aplikazioa denbora realean monitorizatuta. Baina, kontatu nizuen bezala ere bai, produktu hori Datadogek erosizun, eta orain Datadogek justo guain dela hilabete bat,
bere IAST-a publikatu du, eta IAST horren kodea gure izan zen proiektua. Orduan, lortu dut, trial bat lortu dut Strangis. Eta pixka bat erakutxiko dizuet. Gora berako prezioak zeintzuk dian badakizu? Barkatu? Gutxi gora berako prezioak. Prezioak, oaintxe buruz egia zanez. Datado, oso garestia da, hori badakit. Ezin dago. Itxe egin da? Pestaña azkar. Datado adibidez da trafikoaren arabera. SonarCube, eta hauek monitorizazioko guztiak hori badaki diala trafikoaren arabera. Orduan, asko aldatu daiteke tarifa, dependeta zenan zure infrastruktura. SonarCubeen lizentzia... Trafikoaren arabera, alegia, zenbat ejekutatzen duzu? Zenbat nodo dituzu, zenbat traza ateratzen diran, horrelako pricing politikak egoten dira. SonarCube, lehen ikusiko errealean, Gaur egun, jota gehiago, erabiltzegatik ordaintzea. bai. SonarCube ikusten zuen. Hemen azkenean, gu normalean egiten dugu software beste enpresa batzuentzako, orduan beste enpresa horiek dira lizentziak erostu dituztenak. Orduan, ikusten zuen SonarCube, $21,000 urtean, hau beti gero izaten da, batzen zute prezioa, bereien komertzialak egiten badezu, askotan, gero pixka jizten da, baina, Egitzeko ideia bat, hortik dihoa. Eta dauzekoa, hau da, hor dago pixka trukoa ere gai. Azkenean, da AWS bezala. Ez dakizu oso ingenieritza bat egin barrezu dira, jakiteko AWS zenbat ordainduko duzun, ez? Hemen pixka ere antzekoa. Orduan, data hau tresna hau, sekulako monstruo handia da. Eta hau berez, esaten izuen bezala, betxaita dago trazak ikusteko, orduan, hemen informazio, baina pila dago, ze eskaera egin diran, triggerrak definitu daitezke, baina hemen jute banaiz, apelmera. Grafika pila bat daude, aber ze vulnerabilitate egon diran azken aldian, aber kodea zenbat aldiz pasa da hortik, horrela jakin ditzakezu asko vulnerabilitate hori aprobetxatzen nahi dian edo ez, eta gero, egin esatuta, hemen ateratzen dizkit, esaten dit, SQL injection bat dakazu, hau oso larria da, ez ez ikusten ez da. Eta gero, detaietara joten banaiz, esaten dit, SQL injection hori ematen da logineko endpointa, orduan badakitu URL-a, SQL query-a zen da, SQL-a zen da, zeratzen dit, esaten dit hemen ere bai, nola aprobetxatu nahi arazo hortaz. Eta gero, gaizkiz bat egoratzen, hemen dago nola konpondu, ez? Orduan, hemen erakusten dit, bere kodea zeinan, badaki node kodeakin nagoela, orduan hemen azaltzen dit, aurrekoan komentatu genuen, ez? SQL-a parametrizatu, pasaiozu query alde batetikan, parametroak beste alde batetikan, hemen beste framework batzukin, eta bar. Orduan, lehen esaten nuen bezala, hemen dago sekulako lehiaketaz denak, tresna guztiak dena eman nahi dute, ez? Lehen esan dizuet bat, dagoela kategoria bat bakarrikan dependentzietarako, baina SonarCubeek ere dependentzia behiratzen dizkizu. Ja hasi dira hori izaten, eta nola egiten dute, behiratzen dute zure package JSON-a, o package log JSON-a, eta hortikan atera ditzazke
dependentzia guztien zuaitza. Baina datadogek ere berdin egiten du, ze nola arakatzen duen, zure kodan nondik handi joan, badaki ze liburutegira betzen naizean, orduan ere badaka hori biltzea, eta vulnerabilitatea daukan baten bat, aurkitzen badu, bai abisatuko dizu. Orduan, bueno, hemen dena zehatzen nahi dira, funtzionalitate aletikan, gauza berdinak ematen, baina modu ezberdin batean, teknika ezberdinak erabiltzen ahuleziak auzitzeko. Eta bueno, gutxi gora bera hori izan dena. Bueno, hau izteko, bueno, nire helburua formakuntzarekin, azkenean zen, zuei kontatzea pixkatu guazpik buruz hitz egitea, top 10a existitzen dela ere ezagutzea, gero ikusi ez top 10a ez dutela orden zehaz batekin jarraituz, azkenean ere ez zait horren garrantzitsua iruditzen, bai jakitea errekurtso hori hor dagola, praktikoa honak ere hor jasota daudela, garrantzitsua dela praktika honak hasieratikan erabiltzea. Gero nolabait, hacker mentalidade hori ukitzea beti garatzen ari ganean, jakiteko hemen zenila begiaka ja bitxeduta, ez? Ikuste denean konkatenazio bat, alerta, konkatenazioa hori indikan gatoz, ez? Hori buruan sartuta ukitzea nik uste garrantzitsua dela, hala ere akatsak egiten ditugu, nik oain dara gutxi ikusi non nik egindako ekizenzizio bat, eta pentsa ez, denak egiten ditugu, baina hori buruan baldin bakazu denbora guztian, zailagoa da gertatzea. Eta gero azken komentatu dizuten alde bai, ez? Errekurtsoa daudela hortikan, gida pila bat, kontzientziazioa egin behar dela, eta gero, tresnak ere badaudela laguntzeko, eta izan ez gero, horiek integratzea software garapen prozesuan. Eta hori izango ditzateke dana, horrak azuen nire e-maila eta LinkedIna eta Twitterra eta zabiak, idatzen nahi badiazu, arazorik gabe, eta espero dezuentzako baliogarria izan izatea. 2 minutu gartzea, badakizue dia moztuko ditutela. Inor galderarik badauka? Ez? Zesten hori zeniko diguzu? Bai, hori partekatuko dugu. Grabazioa, azalpena, PowerPoint osoa eta beste zerbait dokumenturen bat gehiago ere, bai, formakuntzaren. Bidaliko dizu inkesta baita ere, idatzi, eta proposamenik edo badin batzu ez, beti ongietorri dira, biazko balio ditu. Azkeneko galdera bat. Zuek zein erabiltzen dezute, Ariman? Hemen, esanakoa, zeroak asko markatzen dute. Zeroek markatzen dute? Asko markatzen dute. Orduan, erabili izan dugu, sneak erabili izan dugu, zonarkiu bere nahiko izaten da, data dojoa indik ez, parte beta da. Alegia, ez dakazu ez zuek herramienta bat, baizik eta bezeroaren baitan aukeratzen duzue bat edo beste. Normalean bezeroak markatzen dizu. Bezeroa badakalako bere politika ezarria, askotan bezeroari laguntzen diogu politika horiek ezartzen hori da gure espezialitateetako bat. Orduan asko beraiek markatzen dute. Eta hezkuntzan erabiltzeko moduren horietakoren bat, zein gomendatuko zenuke? Normalean, open source baldin bada edo, presupuestoak dira nahi dira, beti arazokin gabiltza. Burp Suite seguro, nola jolasteko. Niri gustatzen zait, Burp Suite egiten duenak, konsolatik egitea gustatzen zait, zer horrela beste gauzatik ikasten dituzula, baina Burp Suite communitya ondo. Sonarkiut, dago bertsio bat doainekoa ere bai, orduan hori ere uste badagoela bat, community, orduan hori erabiliko nuke. Eta gero, NPM baldin bada, NPM audit seguro, eta gero beti jakinda ze gauza dauden, tresna bilatu ez, adibidez, Mavenea nijoa, eta ez dago NPM audit bezalako komando bat, badago pluginen bat Maveneako antzeko zer egiten dituzena, holako bilaketak. Eskerrik asko, Aritz. Eskerrik asko da nahi.